Aloia mendi aldamenean, guztiz leku agirian, oinati eder ikusten da, zelaitxo baten erdian. Hala deskribatu zuen Iparragirre poeta zaharrak, 1989ko urriaren batean, bere magalean kilometroaken ekitaldi berri bat antolatu zuen herria. Oñatiko herriarentzat, kilometroak 89 etzen urriak batean ez hasi eta ez bukatu ere. Egun horretarako dena prest egon zedin, etengabe lanean jardun zuen 1500 pertsona inguru. Zirkuitoa, aparkalekuak, ikuskizunak, kanpina eta beste hainbat eta hainbat alako gertatzeko bazegoen zereginik nahi zuenarentzat. Ikazkinek ere ez zuten hutsik egin, eta aldez aurretik prest zituzten txondorrak. Egun horretan agertuko ziren milaka eta milaka pertsonei aspaldiko ohitura hau erakusteko. Lan bikaina burutu zuen bai Oñatiko herriak. Eguzkiak ikuka hasi zenean hasi ziren lehen bisitariak bertaratzen. Txalapartaren hotsa lagun genuela,
Lourdes Idoiaga ikastolako lehendakariaren ongietorria, Pelisa enparantzari egindako omenaldia eta Vitoriano Gandiagak irakurritako olerkia izan ziren jaiaren atari. Zirkuitua ofizialki, Jose Antonio Ardantza lehendakariak ireki zuen Imanol Murua aldun nagusia eta Eli Galdos alkatearekin batera. Batzorde iraunkorraren izenean, Txantxiko ikastolaren izenean, ongi etorria kilometroak 89 euskaraz kilometroka aurrera lemapean Oñatiko herriak antolatu duen ekintza honetara. Euskararen iturri, euskararen sua, Andre kementzua, ikasten, irakasten, tinko saiatua. Euskara argi duzu jantzi ingurua. Zein ederra den ere induzun ejemplua, Oñati eskertzen du zure lan prestua. Lehendakariak gure hitzak eskintzen dio, zinta hau zabaldu eta kilometroak 89 zabalik gelditzen da. Honetatik gure lemari jarraituz, euskaraz kilometroka aurrera sartu zen zirkuitoan jendetza. Diru laguntza utzi eta gogo biziz ekin zion honek jaiari. Goizetik trikitrisa, dantzariak eta beste hainbat ikuskizun eta girotze talde ibili ziren zirkuitoko lehenengo areetan batez ere. Txikixek non nahi eta noiz nahi zuten jolas egiteko zerbait. Honen aitzakian, heldutxeagoek ere majo disfrutatu zuten. Goizean bazkal ordura arte, ikastola, Santa Lucia, Tokillo eta Asentzioko areak batez ere gainezka jarri ziren. Rokodromoa, ala delta, parapentea, denetik zegoen denentzat. Hori bai, area bakoitzean jolas parke bat umeentzat.
Altzibarreko artisau erakusketak ere ikusleen begiradak erakarri zituen egun osoan zehar. Asentzion, ikazkinen lanarekin batera herri kirolak izan genituen nagusi. Hamaiketatik aurrera bertsolari eta dantzariek area bakoitzeko tablatuetan jardun zuten jendeari beraien doaiak eskaintzen. Zirkuituan zehar etengabeko animazioa zegoen bitartean, tabernetan etengabeko lana zegoen. Bazkalordua iritsi zenerako konturatu ginen ekarritakoa motz geldituko zela, eta gehiena agortu egingo zitzaigula. Tortillak, kollaskoak, solomoa, txistorra, kiloka eta kiloka jan ziren. Edanek ere ez zuten hozkailuetan gehiegi irauten. Tabernari, sukaldari, tiket saltzaile eta abar, fin baino finago ibili ziren beraien egin beharretan. Bitartean, ikastolatik diako lagunek ere beraien lanak primeran betetzen zituzten. Bazkalosteko atsebenalditxoaren ondoren, berriz ere aurrera. Beno, atsebenalditxo hori batzuk hartu zuten soilik. Beste askorentzat ez zegoen minutu bakar bat galtzerik. Nork esango gaztetxoenei pailasoak, jolasak eta zuten guztia momentu batez bazen ere usteko. Txanbela taldearen kontzertuak eman zion hasiera arratsaldeko indarberritze honi. Dantzari, txaranga, trikitilari eta abarrek ere majo girotzen zuten zirkuitoa. Bitartean jende berria ere ari zen zirkuituan sartzen. Izan ere, ez zen oso berandu arte etenik egon. Dena den ordu hauetan, San Martin eta herriko kaleetan zebilen jendetzarik handiena. Jaun Andreok, gazteok eta helduok, nerabeok eta aurrok, herritar jende lau eta zintzook. Errealitate dena beharrekoari begirik itxi gabe, gutxitan eta bakoitzak jotzen gaituztela kontutan izanik. Euskaldun jende beraren euskararekiko lotxa-lotxagarria gora bera,
Handiki-mandiki erderazalei bekokiak altu erakutsiz, kilometroak 89 hasiera emateragoaz. Oñati eder, euskaldun eta harrera honeko honetara etorri gara. Ere jaiak alaiki bizi dituen Oñati ospetsura. Bere jaietan jaikide nahi gaituen Oñati zabal eta irekira etorri gara. Antzinatetik gerora bidean, bere oparotasun handi guztiak zabal eta ireki eskaintzen dizkigun Oñatira. Alde askotatik etorri gara. Nahi, gogo eta helburu berak eraginda. Euskarari baietz esatera etorri gara. Euskararen eskubideak aldarrikatzera etorri gara. Euskara etxean, lanean, ikastetxeetan, merkataritzan, administraritzan, lantegietan, gizarteko bizimaila guztietan erabili eta entzun eta landu nahi dugula oihukatzera. Irakaskuntza guztia euskaraz nahi dugula zorrotz eskatu eta exigitzera, horretaraxe etorri gara. Errealitate dena beharrekoari begirak itxi gabe. Gutxitzat eta bajutzat jotzen gaituztela kontutan izanik. Euskaldun jende beraren euskararekiko lotsa-lotsagarria gora bera, haundiki-maundiki erderazalei bekokiak altu erakutsiz, Oñatira etorri gara. Euskararen aldeko kilometroak jai giroan, amets eta esperantza giroan, adore eta baiezkortasun giroan hasi eta jarraitzeko asmo eta erabakiz. Kilometro guztiak baino argutsago, etorkizun misteriotsuaren barrura bidean, euskaraz gu kilometroka aurrera. Poliki-poliki herria hustu zijoan. Honela hasi zen amaitzen euskaldunen, baina batez ere Oñatiarren bihotz eta buruetatik sekula aldegingo ez duen egun zoragarri hura. Kilometroak 89 eguna.